Krisian egon arren, Eusko Jaurlaritzak hezkuntzan inbertsio handitzearen alde dago, hezkuntza egoera ekonomiko honetatik ateratzeko gai delako lehendakariaren ustez. Kalitatezko hezkuntza sistema bat lortu nahi da Euskadiko etorkizuna hobetzeko. Zerbitzu publikoentzat garailatzak dira hauek. Krisiak aitzakitzak hartuz, hainbat gobernuk gure ongizate estatua ahultzen ari dira. Hezkuntza sailean argi eta garbi ikusten ari gara. Horregatik, gaur hemen, gure hezkuntza sistema publikoa aldarrikatu nahi dut, kalitatezko eta denontzak irekia den sistema. Urte asko, daramatzagu gure eskola eta unibertsitateak garatzen, eta krisia egonda ere bide hau lantzen jarraituko dugu. Inbertsioa ez da hezkuntzan soilik handituko, ikerketa ere sustatu nahi du Jaurlaritzak. Gure gobernuak ezagueraren gizartearen aldeko apustua egina du. Gure etorkizuna ezagueran eta jakintzan sustraitu behar dugu. Ez da, borondatezko aukera bat, ala beharrak eragiten gaitu horretara. Baina aurrean ditugu erronkei, honik erantzun nahi badiegu. Behar beharrezkoa dugu gure unibertsitateak bere osotasunean indartzea. Deustuko Unibertsitateak gaur ireki ditu ikasturte honetako ateak.